Azken egunetan tenis munduko Australiako irekitxik ondorengo irudi hauek gabiz ikusten. Bertan, zenbait tenistak, besteak beste Jannik Sinner eta Marina Stakusicek, kalambre muskular larrixek sufriu dabez, estatu honetan bero boladak eragindako temperatura altuk sortutako deshidratazio egoera bat arteko. Bidixo honetan deshidratazio egoera batek kirol errendimendu zein mekanismo fisiologikoren bidez kaltetzen daben azalduko dutzuet, eta amaieran honi aurre itxeko dauesan estrategia ezberdinepe lusatuko dutzuetaz. Mekanismukin hasiz lehenengo odol volumenan murrizketa bat egongo litzake. Hauxe gaitxik gertatzen da, deshidratazioan ondorixoz gure bisotzak taupadako punpatzen daben odol kopuru jeizten dalako eta taupadako kopuru hori totala murrizten dalako. Bigarren mekanismu termorregulazioan alterazio bat izango litzake edo bestera batera esan da gure gorputzek bere barne temperatura hori kontrolatzeko dauken kapazitatean jeitxera bat. Hau zergaitik ematen da, deshidratazioan ondorixoz bero disipazio bajo hau daukegulako edota gitxiago izerditze gazelako eta horren ondorixoz gure barne temperatura hori igo itzen da. Hirugarrena elektrolituen alterazio bat izango litzake, honek sodixuan desbalantze bat sortzen dau, kalambre muskularrak izateko arriskua igoz, edota muskulu uskurdura edo kontrakzio horrek izateko zailtasunak areagotuz. Azkenik aldaketa hormonalak aipatu beharko lirateke, alde batetik ADH, hormona antidiuretiku, eta bestetik aldosteronian igoerak egongo lirateke, honek gernu produkzioan jeitxiera bat ekarriko leuke, eta ikusi da honek guztiek gorputzarekiko estres fisiologiko hori unditxo itzen dabela. Honek danak errendimendu aerobiko, anaerobiko edo kognitibun kalte nabarixek daukezela ikusi da, baina zorixonez inaundi baten hau prebenitzi posible da ondorengo estrategia honen eskutik. Ariketa fiziko edo lehia momentu hori balantze hidriko neutroa sasitxe, bi hidratazioie aurretik planifikaute erunde, 3 iraupen luzieneko kirol modalitate horretan sodio kantitate egokixe gehitxute, 4 egoera klimatiko zen kirol motara ondo egokitxute hidratazio hori, eta azkenik kirolari xai hidratazioan garrantzi hori ondo azaldute.